Ongi torre izan zaitezte 101 Gaztelu saiora. Gatikako butroe Gaztelun gaude, Gaztelu itzela. Eta hau izango da gure abenturaren abia puntua. Hemendikan hasita, Euskal Herri osoa zeharkatzen hasiko gara. Iparraldetik, hegoaldera, ekialdetik, mendebaldera. Eta zeren bila, Gazteluen bila. Zeren lekuko ordea? Joko eta Gaztelu baten barruan gaudenez, borroka ikusgarrien lekuko. Nortzuk izango ditugu borroka horietan? Ba, 12 lehiakide bi taldetan banatuta. Alde batetikan zaldunak eta beste aldetikan pilauak. Eta beraien helburua, Gazteluetako ahalik eta armarrin gehien lortzea. Eta noski, horretarako proba oso gogorrak gainditu beharko dituzte. Bestalde gure lehiakideak ez dira bakarrik arituko abentura honetan. Talde bakoitzak izango du bere kapitaina. Bi pertsona oso ezagunak eta izakera handikoak gainera. Izen sonatuen zerrenda luze bat prestatu dugu. Ikusiko duzu. Astera goaz. Etor zaitezte gurekin eta leku zoragarriak ikusteaz gain, lehiaketa ikusgarri batean murgilduko zarete. Emozioz beteriko batalla batean.